Etorri nintzen ate ireketara eta egon nintzen oso gustora, ikusi nahi nintzeko oso instalazio handiak, material asko, eta gero ja sartu nintzenean eta hasi nintzenean klasean, oraindik hobeto. Indaben lagun asko, gero bai irakasleak laguntzeko prest daude, galderak erantzuteko eta abar, eta gero bai dekogun material pilat eta gusten dutzu egiten zuk nahi dozuna edo. Nahi bazula montau ordenagailu bat, montau aldozu eta proiektuak eta iten duguz eta dira oso interesgarriak. Ziklo honen inguruan, esan 2 urteko ziklo badala, informatikarekin eta mikroinformatikarekin lotura zuzena daukon ziklo bada, hainbat gauza ikasten di ziklo honetan, bai praktikoa eta bai teorikoa. Egia ziklo osoan ziar importantzia askoz gehiago ematen zaula parte praktikoari, eta alde horretatik saiatzen gara praktikotasun hori gero eta pisu handia edukitzen ziklo honen inguruan. Hardware partetik, software partera ikasten dugu. Egia da pisu asko lan egin ematen dut zaula, praktikotasun hori aurrera emateko asmoakin. Aurrera begira, gure asmoa izaten dela ikasleak ikasten segitzia, eta kasu honetan, hau erdi mailako zikloa izan da, goi mailako ziklo baten sartzea, pixka da zer ikusi eduki dauen ziklo baten sartzea, eta horrekin aurrera egitea.